bueno, ba, sartu gera barrura eta gure agindua maila batean ere, ba, gaudelako hain zuzen ere, Aldundia Donostiko udaletxea eta herrialde honetako udaletxe gehienen ordezkaritza moduan joan garrelako, eskatu dugu hain zuzen ere, Aldundiak aurkeztutako proposamena tratatzea, kontrol publiko eta soziala bermatzen zuen proposamena, eta esan zaigu, etzegoela hori tratatzerik, bakarrik urruago zi preguntaz genuela eskubidea nolabait hitz egiteko, eta noski esan dugu ezetz, hitz egin nahi genuela, eta ez geundela prez, burutzera zihoazten lapurketaren aurrean isilik egoteko, eta lapurketa hori, ba, 150 urtetan eraikitako ondare hori beratzi lagunen artean, banatu izana salatu gaurko egunean batzarran eta beraien aurpegira. Gusta dugu bi gauza daudela, batetik kontutan hartu behar da, beraien helburua hiru kutxetan izan dela hain zuzen ere, kutxen batzarra suposatzen zuen kontrol publikoarekin amaitzea, batzarra hauek herritarrek bezeroak hautatutakoa ziren, instituzioak hautatutakoa ziren, hemendik aurrera bakarrik 15 lagunen eskutan gelditzen da Bizkaian eta Araban, eta Gipuzkoaren kasuan, 9 lagunen eskutan, baina badakigu beraien benetako urratsa beste badela, eta da, hain zuzen ere, akzioak saltzea, kutxabanken akzioak saltzea, eta kapital pribatuaren sarrera albideratzea kutxabanken barruan, eta gure helburua izango da, hain zuzen ere, privatizazioa ekiditzea, privatizazioen kontrako jarrera eta gehiengo bat osatzea, beraien gainean egotea eta egin dezaketen urratsak salatzea, eta noski baita ere uste dugu poliki-poliki ikusita zer egiten ari dian herri honetan ere behar dugun finantza sistema propio baten inguruko osnarketari ekin behar diogula, eta bueno, ba, nolabait, egoera honetan eta gure ekonomia daude bestelako aukera finantzioen inguruko osnarketa sakona ireki behar dugula. Beste esparru batzutan ere planteatzen ari da desobedientzia gian praktikoagoa, baina bai alde honetatik ikusten alda aukerarik indarren dagoen eredu hegemonikoari aurre egiteko biderik ikusita ze poter instituzionala dagoen, ze atxikimendu sozial, bueno, gehiengoa dago publikotasunen alde. Bueno, esaten nuen bezala gure helburua gaur gaurko uste dugu izan behar duela oraindik ere ez permititzea eta ez albideratzea privatizazio hori burutzea. Edozein kasutan egia da jadanik hasi behar dugula bai, alternatiba bat eraikitzen oso posible delako beste batzuetan gertatu den bezala azkenean Kutxabank bueno, ba, oligarka finantzaero batzuen eskutan bukatzea eta ja ez bakarrik ezkertear ikuspuntu batetik, baizik eta herri ikuspuntu batetik herri honek ba, finantza sistema propiorik gabe eta herri honetan egin behar dugun ba, eredu propioa eraikitzeko ba, finantza sistemaren inguruko alternatibarik ez izatea eta norabide horretan egia da, pentsatu behar dugula zein den alternatiba eta egia da norabide horretan ere ba, denok ditugun aurrezkiak eta denok ditugu kontu korrenteak ere ba, nola baite alternatiba hori indartzera joan beharko luketela.